Kaixo, arratsaldeon. Bazuzte ja? Hau da, esito gutxiko izasemia. Hombre, hemen badago jendia. Arratsaldeon, beste izketan nahi zarete, baina nekin jokatzeko pres. Baina, bueno, galdera batzuk erantzunak, bakarrik, edo hemen badago jendia, galdetzen duzu kanpotik ere. Eta ondo pasau, hori da. 5 minutu nirekin eta gustora hau disfruto barre batzuk bota eta hori da bizkat helburua. Bueno. Bai? Bai, favore hori egin duzu. Ah, niri? Bai. Bale, eta horren troien dik emongo izut diru ere. Ez, Bueno, gauza eskorosi behar ditut. bueno, ba, orduan inbar du. Lehiatu, jokatu eta gero gorokoa. 5 baietz? Bai? Bega, ba... 5 baietz eta az gaitezten. Azteko izena? Aiora, Jaiora, kaixo. Julian, nungoa zea? ondarrotara. Bre, ondarron badago kasta hondiko jendia. Bai, bastante. Eta hemen ikasten? Ikusentzunezko komunikazioa. Bre, orduan gure Ai, mundura. bai, zure Hemen mundura, hementxe daukat gero. hemen kompetentzia. Direktore bat behar baldin badezute ba. Zuzendari ona, aurkezlea ez dakit. Lehiakide modun ondo? Bastakit, Ba, txikitan parte hartzen nuen. ikus dezagun, hementxe daukat nire kronoa. Mira, hementxe jarriko, tak, 0. Ba, hasiko gara orduan. Bai. 3, 2, 1, denbora. Zein koloretakoak dira Bilboko taxiak normalean? Zein koloretakoak Zuriak. dira? Bueno, zuriak? Zuriak. Geratuko kronoa? Bai. Bueno, geratuta. Bueno, 10 segundo besteik ez. 10 segundo. Ordon, Bilboko taxistak, o taxiak, zure ustez, xuriak dira, Bai. normalean. Ba, bai, xuriak dira Bilboko taxiak, beraz, lehendabiziko, euro bentxe dituzu. Ba, uste bintzeko gogoa? Bai, badaukat. Eta erantzuteko gogoa. Bueno, ba, ikur dezagun, denbora. Nork sortu zuen Eusko Alderdi Jeltzalea 1885ean. Tik-tak, tik-tak. A ber, galdeu. Galdetu hortikan, a ber. Nork sortu zuen EAJ. Neskak, mesedes, mila sortziren dela horretan mazin. Joder, eske. A ber, itxon. Venga, azkar ego ikusi ditut eta... Mila bat sortziren da pikun. Zeinek sortuen Eusko Jaurlaritza, mesedes, hori jakin emizue, bat zierrenzik azizue. A ber, historiako ikele monau. Joder. Gente, Eusko Jaurlaritza zeinek sortuan. Eusko Jaurlaritza Jaurlaritza ez, ez. benetan, Eusko Jaurlaritza ez, EAJ. EAJ. Eusko Alderdi Jeltzalea. Xabi Garana. Ba, hori da erantzuna? Bai, entzutorri azten lehen gure. Geratuko dut? Bai. Bega, geratuta. Minutu bat eta 22 segundu. Hala izango ote da, egun tapik urte. Ba, espero, ze bestela nik itziarak hilengo nau. Ba, horren honetan, bizirik jarraituko ze, bai, hala zen, Xabi Arana, oso ondo. Hala ere, galdera hori eta gainan nun eta Bizkaian. Bai, Nun eta Bizkaian. historia oso txarturun eman. Baina hori, nahiz eta historia jakin, Historia galdertzi beri. oso pertsonai garrantzitsua da. Ja, badaki. Bueno, Idi eske. 20 euro gehiago, guztira, 40 euro, eta momentu zahortotako denbora, minutu bat eta 22 segundu. Ondo? Bai, Uste zenuena baino narraxago, zailago. bueno, Bueno, ba, igual hirugarren honekin, asko bilatu zortikan. bueno. Bai, alkohola... Politikaz eta galdetzen baiazu. Ez, hau da ez da politika, hau da beste... Bueno, ikusten zago. Denbora, zein da Japoniako edari alkodunik ezagunena? Tik-tak, tik-tak. Zein da Japoniako edari alkodunik ezagunena? Paula! Paula, epa! Ke edote? A ber, baina, ze alkoholduna edo edaririk Edari alkodunik ezagunena. alkoholduna? Claro, Sakea. bai, geratuko Bai. dut. Denbora, 2 minutu. Edari alkodunik ezagunena nahi nun. Bai. Jasakea, bai, Japoniarra da. Bai. Baina alkoduna, bai, Nik hori ezagunena... erantzun dudan bakarra, beraz, ez dakit. Osea, besterik ez dakizu behintzat. Ez. Ba bai, ala da, sakea, oso ondo. Bueno, tori bertzo gai euro. Momentuz, 60 ez dagoela bat ere gaizki. Eta laguntzarik izan alzu hortikan edo. Bai, bai. Osea, norbetek emakume esan batek dizu. esan dozti. Bueno, ba, 2 minutu, 3 falta. Ez da bat ere gaizki. Eta momentuz oso ondo. 3 galdera eta 3 asmatin duzu. Ba, zuzendere izateko, nahi eta nahi ez asmatu barko duzu galdera hau. Nahi eta nahi ez. Zeztuk zienia eta asko ikusiko duzu. Bai, baina ez pentsa, Ez pentsa, ba, ez pentsa ez. A ber, denbora. Zein film sagatan agertzen dira Ewokak? Zein Ewok? film sagatan agertzen dira Ewokak? Ewok. Star Wars. Euskeraz nola da Star Wars? Galaxien Guerra, oio que fue. Eta euskeraz nola da hori? Galaxien Guerra. Galaxin Guerra? Fue Bueno. Star Wars, guk euskaraz ez dugu ikusi dela. Denbora. 2 minutu eta jaia 26 segundu.
Izarretako gerra, ontzat emanen dugu. Ondo, izarretako gerra. Bueno, ingelesek gazteleraz, euskera zere jakin behar da. Txalotu, ondo. Gehien bat mutiloni, honek eman dizu pizata. Star Wars, bueno, ondo. Bueno, ba, zuri esker beste 20 euro, oso ondo, olatu eta dena, venga, Bueno, guazen bastaldera, hemen ez dago jende aparte eta... Bega, guazen, polleke, bega, guazen korrika. Busti gabe, taka. Bueno, buah. Bueno, bentsatzen ben aterpian hobeto. Bueno, Euskal Herri behar dukagu oso politia, baina uria ere behar da. Ura behar dugu. Uda jateko gogoa handia daukan. Zuri ze pelikula mota edo... Pentsatzekoak, amodiozkoak. Romantikona atera zaigu gure aiora. Zientziazioak asko ez daizki gustatzen. Bueno, ba, gaia aldatuko dugu. Utz ditzagun pelikulak eta ea geografia... Zero. Zero? Ba, hau ez da zaila. Bega, denbora. Ze probintziak osatzen dute Galiziako autonomia erkidegoa? Ze probintziak? Probintziak osatzen dute Galiziako autonomia erkidegoa? Tik-tak. Eta bueno, ja, 2 minuto eta 40 segundu. Nola doa? Ondarrutarra azkarra da bintzat. Ba, joan etorrian ja biharko ditu 5 minutuak. Autónoma de Galicia. Lugo, Ourense... Ya está. 4. Ya está. Ya, joan etorrian ja... A Coruña, Lugo, Ourense... No, a Coruña ya sé porque está mi hermano. A Coruña, Ourense, Pontevedra y Lugo. Bentsa dator, a ver. Venga, neska, venga. A ver, listo, badakit. A ver, bota eta... Lugo, Pontevedra. Lugo, Pontevedra. A Coruña eta Ourense. Bai, geratu guz kronua? Galdituta, 3 minutu eta 50 segundu. Hartu arnasa. Kirola egin duzu normalian? Bai. Bueno, ba, nirekin ere gaur. Bueno, a ver, bota berriz ere, jala, saiago, erantzuna. Lugo, Ourense. Ourense. Pontevedra eta Coruña. Vale, lau diaz uste. Lau diaz. Eta lau horiek, bereziki. Lau horiek, yes. Bueno, lau bota dituzu, lau ziren, eta ere gehiago. Laura horiek ziren, oso ondo. Bai, Coruña, Lugo, Ourense eta Pontevedra, oso ondo. Beraz, 20 euro gehiago. Eta gure ondarrutarra pozik. Pozik. Jolin. Ez egoteko beste. Ari zarela Patrika ordena diruz betetzen, Zenbat ja, momentuz? 60, 80 edo izango dituzu, ja ez? 100 euro ja? 2, 3... Bai, bost. Bost bidere, 100 euro ja? Zure lehen da biziko kortua, egitiko eta, bueno, hasi barko zu dira eta pixkat biltzen. Bauzu ja kortu bat egin ja? Bai. Bala, urrengo kortuan zuke niri papertxo bat eman, eta alein dugu nazu zerik. Vale. Ados? Baina zuke ite behin eman papertxo bat. Vale, papera, ez nik emango dizu da, urrengo galdera. Denbora, Donostia baino lehen, zein izan zen Gipuzkoako hiriburua. Venga, azkar, 4 minuto pasata eta guztira 5 dia. A ver. Ez dakit iritsiko den. Zein izan zen Gipuzkoako hiriburua. Tolosa. Venga, azkar, torri, azkar. Listo, Tolosa. Vale, geratuko denbora, oso ondo. 4 minuto eta jaia 27 segundu. Eta Donostia baino lehen, zein zen? Zein izan zen? Tolosa. Bai? Ba, horrela da. Definido Wonder, Tolosa. Osake, eskertzen alduzuela uneri. Beste 20 euro guzti, 120 euro momentuz. 120 euro momentuz. Bueno, ba, zinea gustoko? Asko. Bueno, horrekin erdi lotuta urrengo galdera. Ados? Ados. Denbora, ze izen du Popeyeren semeak? Ze izen du Popeyeren semeak? ¿Qué nombre tiene el hijo de Popeye? Lau berrogei. Venga, Llora, 10 segundo falta, 10 segundo. Ez dauka umerik. 10 segundo falta. Popeye eta Olivia, ez da entzun umerik nizinik, ez dauka umerik. Ez, geratuko kronua? Bai. Geratuta, 4:49, jaia 5 minutu. Ordon, Popeye eta Olivia. Eta ordon zure ustez, ez zuten izan romantiko momentu bat? Bai, Zuro hainbez gustatzen dizuna? Nola? Kokolizo. Torri honat. Berak uste du Popeyek eta Oliviak ez dutela izan nola momentu... Bueno, igual bai, baina ez... Popeye eta espinaka, Nik ez eta nuke Popeye eta izango. Olivia, baina Popeye eta zein? Popeye eta espinaka, Popeye eta Olivia, Popeye, Oia eta Olivia... Zein zan, semiaren izena? Kokolizo. Kokolizo, edo euskeraz, buruzointxo!
Mila esker udari. Bai. Ongi izan. Ai! Popeiak bazuen denteko sasoia eta denbora, beraz, 20 € patrikara. Bueno. Amiga. Ozuk buruzoitxo, zautzen eta nik buruzoitxo Popeia eta nuen. horrela geratuko zala? Eta Olivere horrela? Ez, kondoi erabiliko zuten, ez dakit. Bueno, bai, izan daiteke, izan zitekeen, baina ez, behintzat behin itzuten erabili. Bueno, Zenbat, ja 5 minutuak agortuta, zenbat diru urtu duzu? 1 €. 1 €? Bueno, ez dago bat ere gaizki. Baina lehia bainiken ez da bukatu. Aiora, 1 €. Kenduko izkidazu? Ez, lasai. 1 €. Ez asko, 200. 200 eurokin fitxatzen alduzu Brad Pitt eta Popeye eta Olivia urrengo estenerako. Eta buruzoitxo, que no falte. Eta buruzoiltxo. Harak ez du kobratuko. Ez du kobratuko. Ez da tetu txe, utzi siaskan lasai herrientak itxo. Hastaki 1 edo 200. 100, Edo 0. 100. Zun darrutora zea, edo nungoa zea zu. Ondarrutarra? Ez, ez, baina nik behar dudanetako 1 € ja nahiko. Bina 200 eurokin asko zero beto ingo duzu zu behar duzun hori? Ez, dirua ez da behar pozik biziteko. Ez, horregatik, Ez que 1 € gaz, ja nahiko. proba ez da inzaldi izango. Ez. Ez du gaukazun martxarekin abilezia, abiadura. ez du gure, ez du gure. Ez duzu nahi? Listo. Ez duzu gure? Ez du duzu? gure. Bueno, ez badu gure, ez du gure, 1 €. Aiora, placer bat. Ondo Mila segi. esker. Txalo bero bat, laguna, txalo bero bat, ez? Oain argazkia, torri, betxe. Gure etorkizuneko zuzendariarekin, pelikula erromantikoak etengo dituna, eta ni batian protagonista. Hiru, bi bat, Bost baiet! oso ondo. Venga, mila esker. Nola xe, venga, bos baiet.